Hombre, bigote! Eixo, Apa. zer modu, zaunon? Egunon. Ola, eixo. Apa. Eixi bizia ikusten ez? Bai, pixka. Lasa hastita? Hemen ez da asko ikusten, baina... Bai, bueno, lasa hasti gehi laguna dut. Ba, zer, ni lasa hastin alde. Nire bai. Zure bai, apostu bat itiko bestela. Diruekin eta jokatzeko diturekin balduzu? Xoxe. Zer? Bai. Ba, nik bira, niri ez da postua. Baizik eta galderak eta erantzunak. Presaltzeu? Bai, krisi garaian da ontxe, bai. Bai, ez da? Diru pixar bat irabazi? Bai, ba. Alba da bintzat? Hori da. Orduan, bost baiet? Bai. Venga, bost baiet eta lehiatzera. Hori da. Izena? Jagoba, Julian. Zertza, hemengo elgoi bartarra edo? Elgoi barren bizi, baino kete jarra. Baina, bira, hemen zenolako girua dagoen. Eta postenak baina herrikirolak eta bainikan, Bai. Jendik ikusten txula eta ambientia. Bai. Bueno, beraiek eleian, beraiek enborrak eta bar, eta zuen irekin. Zorte hon. Ados, denbora. Zein euskal futbol taldetako entrenatzaile izan zen Jon Benjamin Tosak. Realekoa. Bai? Denbora. Real Sociedad. Hoixen. Dudik gabe. Zenbat urte? Zenbat urtean, hori ja ezeke. Bueno, hori zute galdeto. Zuzena, oso ondo, oi euro. Saloto. Oso ondo. Eta, oi euro? Bai, zauzerra esauna dena. Ezauna? Bai. Jon Tosak? Haren nahi kotxeena manda dena. Zugera mantzu Tosak kotxea? Beak nahi kotxeena. Bai? Eta nolatan ba? Zauzan dedo, gazetan da. Geteira juteko eta beak editu. Kau, bera bizitzen, o bizida zarrautzen oa nikan, Jon Benjamin. Etxia zegak. Oso ondo. Bueno, lehenengo galdera, oi euro, oso ondo. Ikus ezagun, denbora. Zein musika taldetan abesten du Gary Halliwellek? Gary Halliwell. Bueno. Etzeke dori. Etxe, bakaldetu? Gary Halliwell, ze grupo tan musika taldetan Gary Halliwell, ke grupo, ze grupo tan ite? Leno bai, gero uste bueltatu Gary Halliwell, ze grupo tan egiten du? Musika, Gary Halliwell. Gary Halliwell, ze grupo tan egiten du? Musika jo? Gary Halliwell. Spice Girls. Hemen. Zer? Spice Girls. Denbora. 59 segundo. Bueno, segundo batzuk agurtu dituzu. Spice Girl. Ala esan dira, etzeke. Con la Beckham. Con la Victoria Beckham tauekin. Ala esango. Bai? Ala esango, etzeke. Bueno, zer zuzendari, hemen ari da bazilatzen. Ez antzatzeko eta ez kantatzeko. Nik ez nio berak, badak zu kantaren bade Spice Girls zela. Ima laua, hor zoze. A ver, berriz. Etzeke. Bilu etzeke. Bueno, Spice Girls, zuzena, oso ondo. Zari, bertze bai euro, oso ondo. 59 segundu. Eta horrela 5 minutu egin. Bueno. Horrela 5 minutu. Fácil, Errax, momentuz bai bintzak. Eskonduta, dola zenbat eskonduta? Eskondu bandik. Bandik ere? Diru lortu eskadazko, bihar bertan. Eta pentsatua doia edo? Pentsatua, ideekin bai. Denbora, zein da musian, 31 punto jokoan daudela adierazteko keinua? Eskerreko behit daizia. Bai, nola da? Hola. Txak, denbora. Hortan salia ditu. Bai, musian eta... Nola da, 31 nola? Tak. Bai, bina keinu ikusten da. Hola. A ver. Hori da 31 decir, cariño, prestatu ahí. Ondo, zuzena! Oso ondo! Txaloto! Hola! Kepa, unon, zergoz, ongi! Venga, bertze bai euro. Oso ondo. Basia. Hori da, 31 keinu atak, eta kaidita de ojos. Venga, jarri zagut. Denbora, zein zen Nikolas Kopernikoren lanbidea? Nikolas Kopernikoren lanbidea. Etzekia. Venga, galdeu. Nikolas Koperniko. Nikolas Kopernikoren lanbidea. Nikolas Koperniko. Zientifiko izango zen, Nikolas Kopernikoren lanbidea. Ez da egizue. Nikolas Kopernikoren lanbidea. Listo. Jota? Astronomoa. Bai. Denbora. A ver, nola da? Astronomoa. Edo astrologoa. Oantxe dutan jarri dira. Zuk zein bota duzu? Zer esan duzu? Astrologo. Esan duzu astronomoa. Osea, ja, behin botata horrekin gerau. Vale. Eta kasu honetan, konbene zaizu. Bai, astronomoa zen!
Hemen pixka bat zirik edo tezkeo, Ja, berotu Nola izan du da? Neska izan du da? Ai, Neska? Oi, astronomo. Ondo galdetu dut, Tori, bertze bai euro. Vale. Oso ondo, zenbat diru ja? laro gehi. Bueno, eta Afaiar baiteko. minutu bat eta 39 segundu, bat eta 39, hain badago denbora puska, hain? Bega, denbora. Nola deitzen ziren Pipi Kaltzaluzeren lagunak, anai arrebak zirenak. Pipi Kaltzaluze. Lagunak, anai arrebak zirenak. Pipin lagunak, Eta Pipi aurrak Gatzauzen isilik, lagunak. Aurrak isilik. Me kabo izan, aspaldiko. Zeroz, ondo? Hoitxe. Pipi Gatzaluzeren lagunak. Pipi Gatzaluzeren lagunak, Pipi. Amigo. Bere lagunak, Arte. izenak, Pipi Lastrun. Pipi Niko Lastrunen luke lagunak. gustora, Ez. Jode, hori ez da bat ere erraza, Pipiren lagunak. Orgoian eta... Toni Janika. Vale, eskerrik asko. Bai. Listo. A ber, Toni eta Anika. Toni eta Nika. Denbora. Bai, Toni eta... bai, Anika. Toni eta Anika. Bai, aituta bai. zonat, Pipe Kaltzaluze, Pipe Kaltzazlarga, seguretzat, lagunak. Bai. Bilota desberdin gintzona, bai, hoxe. Bai. Zuzena, oso ondo. Bueno, vale, €1 euro. Andriek esan dago listo. Behintzat horrekin montatzen altza etxera. 2,24. Venga, ara ezagun. Denbora, zein da Eusko Jaurlaritzako egungo garapen ekonomiko eta lehiakortasuneko sailburua. Ekonomiko eta lehiakortasuneko sailburua. Ekonomiko eta lehiakortasuneko. Hoi da, sailburua. Eusko Jaurlaritzako Uipa, barkatu. abizanarekin ere nahikua. Eusko Jaurlaritzako. Joder, ja bakarrikan garapen ekonomiko eta lehiakortasuneko sailburua. Izenare, Nola guan, galdera? garapen ekonomiko eta lehiakortasuneko sailburua. Garapen ekonomiko eta... lehiakortasuneko hori, sailburua. Konsejerue. Ekonomiko eta... Hoi bermeo nola da, Eusko konsejerue. Jaurlaritzako izen da. Konsejerue. Bai, Konsejerue. Hoi bermeo. garapeneko... Hombre, Buenatxo ere hor dago. Arriaz altxatuko du orduan Buenatxok. Bai, torri. Garro eguneko Tita. garapen ekonomikoko... Tita. Garapen ekonomikoko zein dago Eusko Jaurlaritzan bada gizu, Hiru terdi pasata. Ez. €1, 20 galtzeko arriskuan dago. Garapen ekonomikoan zein dago Eusko Jaurlaritzan bada gizu, Ez. Garapen ekonomikoko zein dago bada gizu Eusko Jaurlaritzan bada. Zer? Garapen ekonomikoan zein dago Eusko Jaurlaritzan bada. Ez. Idea. Ai, Garapen ekonomikoa ala ekonomikoa? igual du bat o bestia. Arantxa Tapia, no? Arantxa? Gatzagaetxeberria edo Arantxa Tapia, ez dakit zein da galdera. Arantxa Etxeberria, Arantxa Tapia. Ez Arantxa Tapia edo Gatzagaetxeberria. Ez dakit galdera. Hemen zaben zut, Galdara ezaia berriro favorez. Garapen ekonomiko eta lehiakortasuneko sailburua. Eta Bestela lehia- paso egin. Eta lehiakortasunekoa. Garapen ekonomiko eta lehiakortasunekoa. Bestela dia denbora Papita goma, diote. Lau terdi ja. Arantxa Tapia. Listo, Bai, bota. Arantxa Tapia. Denbora. Ez segiu, baina. A ber. Pasitik aukera ere badago. Bai, arantxe egin, bueno. Denbora galdu duzu. Baina mintzat erantzuna. Egokia, zuzena, oso ondo. Eskerrik asko. Beraz, €100 eurokin gaur ustot, Gabian inbartzu triunfar. Ja, triunfauta ez dira, ja. Ja, triunfauta? Ja. Ja, goizitek atera zaila Andre triunfauta? egin gabeztik eta bai. Bai, jode, sorte daukazu. Lauta baita mazazpi. Denbora asko galdu duzu, baina, bueno, €100 behintzat. Bat Bueno. azkar, bi azkar egiteko aukera, ber, badago. a ber. Gatzeko ere bai, Horre... Bueno, jare ezagun ber. Denbora, ze abeslari da 8.000 filmeko protagonista. 8.000 filmeko protagonista. Eminem. Denbora, Dio, bingenen txegan da ezin ate. nola da? Raperra, hori, abestire bat balda gizu. Batatze Robocop, Eminem, oso ondo, zuzena! Txalotu, berriz asmatu indula eta...
Ondo, Eunta berrogei. Bai, zi. Zertzo, guzteko minen? Haituta. Bai. Eunta Berrogei, ez? berrogei euro. Bai. Lau eta berrogeita zazpi. Orduan, a ber, urrengo galdera. Bueno, ez da luzea irakurtzeko. Alare azkar. Irakurriko dut, zuri denbora ez kentzeko, bale? Ego da. Baka, izan daiteke azkena, Denbora, zein pertsonai antzestu zuen Errol Flynnek 1938an. Paso. Errol Flynn, bueno. Errol Flynnek, Errol Flynn. Ez dakizu, ezta? Ez zigit. Lau eta berrogeita hamairu. Bueno, zen Robin Hood. Beraz, Hola esan da. 20 euro, edo esaten dut azkar, edo bestela, zen pertsonai antzestu zuen Errol Flynnek 1938an, zen Robin Hood. Erron Flynn, no, esaten da, Erron Flynn. Bueno, joder, 7 segundo. A ver. Denbora, zeintzuk dira Eskoziako banderaren koloreak? Eskozia. Eskoziako banderan koloria. Denbora! Vale. Bueno, denbora ya, 3 segundo pasata. Vale. 5 minuto eta 3 segundo. Alare, bota erantzuna ber. Gorrilla eta txurilla, ez? Gorrilla eta txurilla. Bai. Ai, txurilla bai, gorrilla ez urdina. Txurilla eta urdina dira. 20 euro. Eta, bueno, zenbat? Bat, bi, hiru, lau eta bost, 100 euro. Oia, entrena izuna, ezta? Bai. 100 euro. Hala esan di. Baina, 100 euroekin bultatu ezkero, Txapo. ondo. Ez ez txapo. 200 euroekin bultatu ezkero, kapitan general. Eta izango dituzu sariak, gaur, bihar, etzi. Diot. Baina, 200 euro irabazteko nirekin jokatin behar. Bai. Proba bat egin, gainditzen baduzu, 200 euro, Bestela? pausa gainditzen, txak, dena nepatekara. Dena galduko. Zalatzen bai, da honetzago. Eta bestela zuretzako. Hola xelatzi. Espera, a los eurola. Getariarrak, hor da, ez duzu jokatu nahi? Más vale nola egori. Pájaro en mano, ma bale, egun eta saria. Oidek. Vale, orduan, Hola xelatzeko. nahiz eta nahiz zirikatu, ez duzu aldatuko. Ez. 100 euro? El rubio de ETV-ko etxe berotiko da. Bueno, 100 euro, txalo bero bat, Eskerrik asko. segundu dago ba. Hau da, merezitako saria. Zagin zunda, Andrea, toarrena. Torri maja. Muxo handi bat, 100 euro urtu etxela, venga. Venga, aterak adio arrazi bat, 20 eurok. Bost baiez!